Bueno, atzalde hon danoi, ongi etorri maiatzeko ohiko plenontara. Jaixa dila eta aste bete lehenen normalian baino. Beste barik ontsi aurrera azkenengo, prentziuz legalde hontako azkenengo ohiko plenoarekin. E, 2023ko apirilaren 24ko eta maiatzaren 2ko akten onarpena. Konforme zaite? Baho batez, onartuta gehatzen dira. Gaizarrendako bigarren puntua alkatearen jakinarazpenak. Zauzabakuzu. Hirugarrena, udal ondasunen zerrendaren zuzenketa 2022ko abenduaren 31ko eraginarekin. Zuzenketa horretan jaso diaz 2022 urtean erosi edo eskuratutako ondasunak altak, bajak eta aldaketak, ustez behintzet, eta proposamena da onartzea. Onartzearen aldeko botoak, baho batez, onartuta gehatzen da. Aber, noain? Noain, bai. Laugarrena, 2023ko lehenengo hiruhilekoari dagokion aurrekontuaren ejekuzioa, udala, euskaltegia eta Mispirualderi dagokionak. Kontu hartzaileak txostena bidali ditu, zuek ejekuzioaren berri jakiteko eta besterik gabe da jakinen egoteko. Bosgarrena, berarkortasunari eta ordaintzeko batazbesteko epeari buruzko informazioa. 2023ko lehenengo hiruhilekoari dagokiona, udal administrazioen fakturen erregistroa eta berankortasuna. Baita kontu hartzaileak adierazten do, jakinarazten dizue, zein egoeratan gauden, besterik gabe jakitun izateko. Seigarrena, 2023-04 kreditu aldaketa transferentzia onartzeko proposamena. Kreditu aldaketa hori 753.820 euroko izango litzeke eta udalbatzak hartuko lukeen erabakia da onartzea eta kontu hartzailetzari jakinaraztea kontabilizatzeko. Ez dago beste kasu batzutan jarraitu behar den prozedura jarraitu barrik kontu hartzaileak bere txostenean adierazi duenez. Onartzaren aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak, onartuta gehatzen da kreditu aldaketa 9 aldeko botokin eta 7 abstentziokin. Boto azalpenik? Aurra, maite. Bai, atzaldeon. Guk, kasu honetan, murrizketa, hemen onartu den murrizketa baten inguruan zalantza zeukan eta horri buruz hitz egiteaniko ginuke. Hemen gaur onartu den kreditu aldaketan, onartzen da kiloinstalazioaren murrizketa 488.000 eurokoa, bai? Eta partida hori geratzen da 82.000 eurotan, bai? Eta, guk jakitzeaniko ginuke jakinda, frontoiko kirolistalazioko horrik ustezan obra hori, garrantzitsua zala eta klabe izalik ezala bai, frontoiko instalazioen barruan, ea zer aurrik usten dan, edo hemendikan eta aurrera segertatzen dan, mai gainean geratu dan proiektu honekin, edo zer aurrik usten da kasuan. Bai, itxadukatutako moduan, basaren aurrekontutan 680.000 euro frontoian berrikuntza handi bat aurrero bateko, beti be Next fondotako diru laguntza baten baitzan. Eskaera hori inzan, eskaera horretan gure proiektua nahiko puntuazio altua zeukan, baina alabe beste batzuk puntuazio altua eukitza eta konkurrentzia kompetitiban izan da, aurretik egon dia eta beraz ez da lortu diru laguntza hori jasotzerik. Beraz, aurretik esan da egunkan moduan diru laguntza hori jaso barik proiektu hori bertan bera gelditzen zen. Indan izan da nada, bideratu nolabait rekurso horrek aurrekontuakin zienetik ona sortuta daren bihar berrezetara eta arte handixak
die bai arrazoiako bigarren fasean ejekuzioa, proiektuaren garapen aurrera eruan dagoen eta lizitazio fasean, eta horretarako diru izendapena itxia, eta beste hainbat, adibidez parte itxiko lusixak bidiaren konponketa eskatzen dago, eta orduan bada egingo estan proiektu hori gaur egun, Nexteko diru laguntza horri lotuta zegoena, horko rekursuak berbideratzeko modua, kreditu aldaketa. Eta itxatza zinuana ulertzen dut zala gehiago frontoiari begira zein da planteamentua, eta gure aurreikuspena bai izango litzake dagon proiektu hori optimitzau eta ikusitza momentu honetan deialdi izan zer balora udan, segurasko egon leike modua hobetzeko, eta hurrengo urtean be aurreikusten da Nexten antzerako diru laguntza deialdi bat egotia eta hala balitz berriz aurkezteko aukera mahai gainean jarri. Horretarako, hurrengo urteko aurrekontuetan be diru izendapena parekoa jaso beharko dalako. Beste barik. Ez hori izan, ez? Gu bigarren zati honetan, guk ulertzen dugu, bai, murrizketak, eta gero horrek gehikuntzak suposatzen dela horrek. Hori onartuta, ez? Gehiago esaten gina segertatzen den frontoiaren instalazioko proiektu horrekin, ez? Guk usten dugu bai proiektua horregonda, zuzenketakin behar badia edo aldaketakin behar badia aprobetxau behar dela eta prestauki behar dela, ez? Datozen, ez Next Generation, edo datozenetarako prestauki behar dela proiektu hori betaratzeko. Eta, bueno, gero ikusitza du bai, ez? Garrantzia emojakola momentu honetan, ez? Usten dugu garrantzia hori jarraitzu behar dela eta jarraipen emojakola. Ikustizadoz, ez dago esan nahi diru laguntza hori lortu ez dalako biharra desagertzen danik. Eta zentzu hortan ikustot bai saiatu behar gala, hurrengo deialdi izan, daukagun aurre proiektu hori hobetuta, deialdi horretara hobeto egokitzuta aurkezten, eta ala espalitz, udal rekursuekin bakarrik nolabait horren garapena bideratzen. Baina segurazko nolabait anbizio maila diferenteko proiektuak izan beharko lirake bat eta bestia, eta ustot horren arabera be, itxoin beharko inukela deialdi horretara ikusteko efizientzia energetiko kide eta lortu lehizken abantaia guzti horrekin proiektu sakon batera sartu, edo nolabait instalazio horren egokitzapen eta eguneratze batera egun. Eta hori ustot ikusi beharko dela hurrengo deialdixaren ondoren, ikusi beharko dela fondoetatik tiratu eta egin gaitasun hori edo baliabide propioekin proiektu txukun bat garatu. Gai-zerrendako 7. puntue, 2023ko 3. eta 5. kreditu aldaketak onartuz, 2023ko apirilaren 28an eta maiatzaren 17an emandako dekreturen berri ematea. 3. kreditu aldaketa horretan, kreditu transferentzia modalitatea erabili da eta Jesus, barkatu, 12.992 euroko murrizketak egin alde batetik eta gehikuntzak beste alde batetik. 5. kreditu aldaketa berriz, izan da kreditu gehikuntza modalitatea erabilita eta gehitu diren kredituak 150.000 eurokoak izan dira. Da besterik gabe jakitun izateko. 2022ko kontu orokorraren onarpena, kontu orokorra determinatu zon batzorde bereziak, erakusgai egonda, ez da inolako alegaziorik, eta beraz proposamena da kontu orokorra onartzea. Onartzearen aldeko botoak, hau batez, onartuta gehatzen da. 9. Narbaiza jauregiaren erabilera Gipuzkoako Foru Aldundiari ematea. Proposamena da zeditzea beste 5 urtez luzagarria orain arteko baldintza berdinetan. Eta alkateari almen ematea hitzarmena sinatzeko. Onartzaren aldeko botoak, hau batez, onartuta gehatzen da. 10. Bergarako udala, Berener kooperatibako bazkide laguntzai izateko eskaera. Nik lehenengo aipatzia Berenerreko kontseilu errektoreko kide naiz eta orduan batera zintrasun kontuagatik puntu honetan ez dut hartuko parte.
Bueno, hori esan da, proposamena da, Bergarak udala bazkide laguntzaile izatea, bazkide laguntzaile izateko 1.000 euroko ekarpen bat egin beharko litzeke, eta hori, bazkide laguntzaile izateko eskaera egitea. Onartzaren aldeko botoak, aho batez, onartuta geratu da. Goruetan ikerketa bekaren oinarrien onarpena. Berez, bekaren oinarrien onarpena alkatearen eskumena da, baino aurrikusi danez, bi aurrekontuaren kontura, ordainko dala beka hori da arrazoia plenora ekartzeko. Hori esan da, onartzaren aldeko botoak, aho batez, onartuta geratzen da. Salpentso bat eman nahiko nuke bai. 2023ko diru laguntzen plan estrategikotik berdintasuneko diru laguntzak aurtengoan ez ginu zen etara eta arrazoia izan zen beka hau planteatzen nahi ginalakoia bai. Ikusitza azkenengo urteetan egon dien diru laguntzen eskaerak, balorau genduan honen inpaktua beste modu baten bideratzea interesgarritxaua izan zeikiela, eta ingurutako herrixetan ingurutako eta beste herri batzutan daren ikerketa bekak ikusitza pentsau genduan interesgarria izan zeikiela Bergaran be ikerketa beka bat bideratzia. Ikerketa beka honen helburua da historikoki emakumeek herrixari eta gizarteari izan dutzen ekarpena ikertu eta zabaltzea izan gure historiaren kontakizunean gizonak izan dielako objektu eta subjektu bakarrak eta emakumeen lanak beti isilpian da izkutuan geratu dielako. Eta, Bergarako udaletik, berdintasun saietik batez be eta laboratoriunetik izan da, ekintza desberdinak izan dira emakumeen ekarpenak ikertzeko eta balorian jartzeko eta izango litzake beste bagixau. Beka hau konpartidu da, Bergarako UNED-arekin eta daitza movimentu feministarekin, martxanterekin, interesgarritzat jo da, eta nirek eskerrak emon nahi dutzat, ze izan be, eragile bisek hartu konpromisua epaimai kide izateko, eta udalarekin batera beka aurrera ateratzeko lan horretan, beste iguarik. Amabigarrena, etxeko laguntza zerbitzu emateko udalak eulen servicios sociosanitarios ese enpresarekin duen kontratuaren luzapena. Proposatzen da, kontratu hori luzatzea beste urte batez, 2023ko irailaren batetik, 2024ko abuztuaren 30 arte, honako presio hauetan. Lan eguneko orduko presioa, 27,9 euro bezgabe. Jaiegunetako igandetako presioa, 14,9 euro bezgabe. Gastua, izango litzeke, 1.022.909,36 eurokoa. Hori esan da, onartzaren aldeko botoak, aho batez, onartuta geratzen da. 13. Doaintza bat onartzeko proposamena, proposatzen da, Maria Jesusa Baskaran Larrañagak, Susana Izaren izenean indako kuadro baten doaintza bat, onartzea eta eskerrak ematea. Onartzaren aldeko botoak, aho batez, onartuta geratzen da. 14. Momentua, Kontxi, hemen alakotan intzen duen moduan, eskerrak emon nahiko notzake doaintza eskintzen dabenan batetik Susana Izari, bere momentuan eskintza hori izanagatik, eta ondoren Maria Jesus Baskarani kudeak eta aurrera eruatearen Susana Ilondoren, nolabaitz berak arezetako borondate hori betetzearen.
Amalogarrena, Bergarako udala eta Arantzadi ikastolaren arteko hitzarmena seminarioko patioaren eta gimnasioaren erabilaren lagapenerako. Proposamen hor daukazue, hor arautzen die Ibargarai aldera ematen duen patio handiaren erabilera, gimnasio erabilera ematen zaion eraikinaren atzean dagoen lursaia, eta ostetako bidea Munibe plaza eta Unedaren eraikinen muga egiten duen patio txikigoaren erabilera. Arantzadik edukiko luke erabilera eskubidea hitzarmenean zehaztutako baldintzekin gehienez 10 urtez. Onartzaren aldeko botoak, aho batez, onartuta gehatzen da. Amabosgarrena. Udalean euskararen erabilera normalizatzeko plan estrategikoa 2023-2027 eperakoa onartzeko proposamena. Proposamen horretan baita proposatzen due plan horri jarraiki landutako 2023-ko kudeaketa plana onartzea. Hori, ez dago urteko plana berez ez dago hemen onartu beharrik, orduan bihar edo dekretuz, bihar edo ez dakit noiz, dekretuz onartuko litzeke. Onartzaren aldeko botoak, aho batez, onartuta gehatzen da. Entzuten da? Bai, bai. Bueno, lau urtean behin onartu behar esaten da, euskara normalizatzeko plana, baina orain onartu berri dugunak baduka berrikuntza bat. Eusko Jaurlaritzan hizkuntza politikarako sailburuordetzak metodologia berri bat sortu daukemen izenekua, eta metodologia hori erabiliko da EAEko udaletxe danetan eta beste erakunde publikoetan euskara planak eitzeko. Aurrez baina, hori zabaldu aurretik, proposamen aldu zen Eusko Jaurlaritzatik testeatzeko metodologia berri hori. Eta komentau nahiko nuke, ez dela kasualidadea, Bergarako udaletxeekin kontatu izan, metodologia hori testatzeko. Eredu izan euskara normalizazioan, eta hala jarraitzen dugu oin bez, ointxe bai, adibidez, Arixa programiakin, lan munduan euskara sustatzeko. Eta baliatu dugu aukera hau pausuak ematen jarraitzeko, ontsa adibidez kudeaketan, euskara zeharlerro moduan nola kudeatu, pausuak emoteko. Eta postekoa da bai, honako honetan udal batza osoak bat egin izatea plan honekin dago batez onartu izan. Hamaseigarrena, Udalbiltza Partzuergoaren eta Bergarako udalaren arteko lankidetza hitzarmena geuritik sortuak proiekturako. Plenoak hartzaren arrazoia da baita bi urtetako aurrekontuaren kontura joango litzekela gastua. Onartzaren aldeko botoak, kontrakoak, abstentzioak, onartuta gehatzen da 9 aldeko botokin eta 7 abstentzioekin. Boto asalpenik edo? Hora, baita. Bai, bale. Gure abstentzianen asalpena ematea nahiko guinuke. Gure aldez aurretik esatea, guk euskera sortutako ekimenen alde garela, baina usten dugula hitzarmen honen sinadura, alderdi baten ekimena dela. Guk usten dugu Bergarako diruak eta are gehiago 17.500 euroko diru laguntza bat, Bergarako diruak Bergaran geratu biako elziala, Bergaran badare sortzaileak, badare kulturaren aldeko hainbat talde, eta badare ekimen desberdinak burutzen dituen talde. Eta horren adibideak, dira 11.000. Guk usten dugu, diru hori Bergarara bidatutako diru laguntza lerro baten bitxartez Bergarako talde horriei bideratu biako litzakiela, izan be, diru laguntza honen bitxartez, deialdi ireki bat da, deialdi ireki bat da, Euskal Herri mailako deialdi ireki bat da, erosinik parte hartzeko aukera dauka,
eta ez dugu ikusten hori, bai? Usten dugu erakunde bakoitzak bere eskumenak eta bere parte hartzea daukala, horretarako badago jaurlaritza, bere jaurlaritzak ikuspegia, ikuspegi zabalagoa dauka, Euskadi mailan, Aldundia dago Gipuzkoa mailan, eta Bergara, herri mailan, bai? Eta guk ikusten dugu herrirako eta herriarentzat lan inbiako ginukiela, eta ordan, ez dugu ikusten inondik inora 37.000 euroko diru laguntza lerro bat zabaltzea, jakinda, igual bai, Bergaran geratulik edala, igual bai, edo igual ez, bai? Eta horregaitxik gure abstentzioa. Bueno, oin aurreko hitzarmenean esan ginoan moduan, bai, ados gare Bergaran badala sortzaileak eta horretara bideratzen ditugu bai igualez, bai sorkuntza beka egonda edo musikarisekin diska grabatzean, bideratzen ditugu hainbat gauza Bergarako sortzaileen dako, baina ikusten duguna da beka honekin edo hitzarmen honen bitartez beste pausu bat eman eta beste ikuspegi bat edo beste apostu bat dagoela, ez da herri mailako apostu bat, ez, nazio mailako apostu bat, eta euskarari eitzen dutzen ekarpena Bergarak, Euskal Herri mailan, bai, eta Bergarakoa be nazio mailan parte hartzeko aukeria irekitzen dugu. Iruditze jaku, bai, egiten dutzagun ekarpen badala, baina nazio ikuspegitik, herri ikuspegitik eta euskarari emote jakon bultzada bat. Hamazazpigarrena, Bergarako udala eta Bergarako erraldoi taldearen arteko hitzarmenaren onarpena. Hitzarmen horretan jasotzen dira besteak beste ze lokal erabiltzeko baimena ematen den eta zein baldintzetan, eta udalaren jabetzakoa den materialaren zaintza eta bar. Horrez aparte, aurrikusten da, baldin eta COVID hau antzerako egoera bat berriro gertatuko balitz, eta elkarteak diru sarrerarik ez balu, diru laguntza bat jasoko lukeela. Eta horrekatik datorre plenora. Onartzaren aldeko botoak, bago batez, onartuta gehatzen da. Azkena, eskara eta galderak. Nik, Kontxi, eskara eta galderetara saltoin aurretikan, nire akatsa izan da, bai, eta ez dakit zela kudatzen da, bai. 11. puntuan, zeukagun ekarpen bat eitzeko hitzarmenari, bai, eta gure akatsa izan da ez itxe aurretikan. Ja boskatu da, ordan ez dakit oin ekarpen hori nolan kudeatu ahal izango litzakeen. Gure ekarpena izango litzake, komentatzen du, gure ekarpena izango litzake epai mailan, bai, horre aipatzea 7 eragile desberdin, eta 8. bat gehitzea izango litzakela berdintasun kontseilua. Ez dakit posible dan, eta nola gestionatzen den ekarpen hau. Baina gure akatsa izan da hori onartzen dut. Nik adieraziko nuke ekarpena eitzeko gunia ez dela plenoa. Plenora epialdo horretik dokumentazioa bialtzen da ostegunean, aurretik batzordetik pasatzen da, eta batzorde hartarako dokumentazioa be egun batzuk lehena bialtzen da. Horraitxik hasi naiz esaten nire akatsa izan dela. Eta nire akatsa izan da, puntua paso danean nire akatsa izan dela, onartu dut badakitelako prozedura zein dan. Onartu dut batzordean onartzen dela, onartzen dut prozedura guztiok, arrazoia da kasu. Baina pasabin jat, onartzen dut nire akatsa, eta orduan eskatzen dutena da zuzenketa hori aukera badago zuzentzeko, edo. Aztertuko dugu, nik bai onartuta da, esan dut, igual aztertuako litzake, horren nolabait modifikazio bat egiteko aukera egongo litzaken. Nik ala planteako nuke, eta igual pasten dena da, eta sasoia beharako txia da, legealdi bukaera da, printzipioz ohiko beste plenorik ez litzake egon biharko, eta horrek atzeratuko luke garapena. Eta 17ak egongo bazinete, eta danok adoson bazinete, basuen artean ez da behatu eta berriro botatzeko, ez litzeke programiko, baina bat falta zaio. Bai, ama, horraitxik hasi nahi esaten administratiboki edo
gai amasei egonda aukera egongo litzaken horregaitxik hasinez hori galdetzen. Osea, esplikau dut dana, eta ez dago aukerarik, Alberto ez dago, laku lortzat. Txoin, nik hemen. Jadanik, ia onartutako puntu bada, eta orduan berriro aldatzeko, edo danotzate, osea, ia onartutako gai bat berriro aztertza planteatzen dezu, puntu bat eranzteko, osea, ia onartuta gehiatu da. Eta berriro azterketa hori etxeko, edo danotzate, oizko plenoa da. Gaizerrendaz kanpo planteatzen dezu, ja, bueno, bai, nahi balin badezu, posible da. Baina edozein planteamendu indabe bertxotan ezingo dugu erantzun. Aztertu inbiako da, eta begiratu inbiako da. Osea, planteatzen nabiena ez da, hitzarmena, diru laguntza inundik inora aldatzia, Osea, planteatzen dana da, momentu honetan, epaimaia, bai? Beka horren epaimaia dare, arduraren politikoak, idazkaritza, berdintasun teknikaria, museoa, udalartxiboa, UNED, eta herriko mugimendu feminista. Berdintasun kontseilua izatea 8. Berdintasun kontseilua udal batza honek onartutako kontseilu bada, hori bai goratzen dut. Hori gehitzia da, ez da inundik, ez dut uste inundik inora modifikatzen da benik bere struktura, osea, bere fina ez dau inundik inora modifikatzen da. Kontseiluak, udal batza honek aho batez onartutako kontseiluak parte hartzea 8. parte hartze moduan epaimaian. Hori da proposamena, ez dakit igual gaizki ulertu da, ero gaizki esplikau naiz, hori da onartzen. Hori da gure proposamena, bademos. Ulertzen da oso ondo eta sinplia da. Gertatzen dana da, esan dan moduan legegintzaldi bukaeran gara, ez dakigu noiz egongo da hurrengoko plenoa, eta gainera, pentsatzen dut, berdintasun kontseilua epaimaikide moduan sartu aurretik, kontseilua horrekin, berarekin, kontrastadundeako litzakela, eta euren iritzia jaso. Beste eragileekin egin moduan. Ez dut uste inorganik berdintasun kontseilua epaimai batean nola sartzeko. Nik uste hori kontrastadundeako litzake, horrekin itzegin, gertatzen dena da horrek erabango gaitzuala, posakaso ez dakit, iraiera edo ez dakit nora kusiko dugu, baina... Lehen esaten ebanean, erabaki aurretik behiratu egako litzakela zentzortan indean, da ustot inkluso juridikoki behaztertu jarreko kontua dela, berdintasun kontseilua organo konsultiboa da nenian. Eta organo konsultibo batek, ordezkaritza daukan organo konsultibo batek, beste epaimai baterako ordezkaritza izendatzea bera, ez dakizen batean zilegi dan. Hori ustot, aztertu biharreko kontu bat litzakela. Argi geratu jat, buruan jazta, bukatzen du. Esan dakoa, eta ez dut oztopo berezi ikusten, baina da aztertu biharreko kontu bat. Orduan erabaki gehatzen da, dagoenetan, zuek ez dezue planteatzen gaizerrendaz kanpo puntu hau aztertzea, eta... Ez da argi gatu ez da bela nahi, ez da hori kontua. Kontua da, modu hontan planteauta oso zaila dela erosen erabaki hartzea be. Eta erabakirik hartzezkerotan, aztertu inbiako litzakela, egokixadan edo juridikoki bai, erekin egon biako litzakela, organ hori osatzen daben jendiarekin egon biako litzakela, eta horren baitzan erabakixa hartu. Uste dut, argi, oin bai, argi geratu dela. Erregu galderetan, ez dakite beste talde politikotatik badagon baten bat, bestela Richard talde batek eskaera indaulen bosera mehi komentu hau zeten moduan, eta nagorek hitza hartu nahiko luke. Zeuek? Ez, orduan igual lehenengo Josebari omongotu ditza? Bueno, Josebak, ez dut esan, Larramendiko Arnasaren izenian eskatu dau ditza. Izenian, dauzkago hainbat kezka eta baina bi galdera. Lehena da EAJ-PNUendako eta da Urbini daukan proiektua Larramendin ez baldin bada errastegi bat zer da. Zuek ari esaten ez dara errastegi bat, zer da. Proiektu hori zer da.
esaten ari zarete kanpainan ez dela errastegi bat. Nik eskatuko nizueke adibide bat, zer da. Ez nengoan bigarren galderaren zain, zen. Ez, bueno, gu ez gara, nik ontxe bertan jakindot zuek etorri behar zinatela, ontxe bertan ez zazpitxertan jakindot zuek etorri behar zinatela, hori batetikan, eta, gu ez gara sartuko, gaurko plenoan ez gara sartuko Larramendi Arnazaren inguruko, hausnarketa edo galderak erantzuten. Agian ez sartuko, baina nik irakurri bihotzuet Ministerio de la Transición Ecológica Espainiakoak zer esaten dauen horren inguruan, porque ari gara entzuten hainbat gauza ez dira egizak, eta Ministerioak esaten dauen de acuerdo con los indicadores, con las indicaciones del Reglamento de Emisiones Industriales y aprobado en el Real Decreto 815/2013 del 18 de octubre, se define como instalación de incineración cualquier unidad técnica fija o móvil dedicada al tratamiento térmico de residuos con o sin recuperación de calor producido por la combustión mediante la incineración por oxidación de residuos, así como otros procesos de tratamiento térmico, tales como la pirólisis, gasificación y procesos de plasma. Horregatik esaten dut gauzak pixkat argi behar dugula. Eta horren arabera eta jakinean errastegi bat da. Aspaldi dago ya área de epidemiología ambiental y cáncer del Centro Nacional de Epidemiología del Instituto de Salud Carlos III txosten bat, la mortalidad por cáncer de entidades situadas en las proximidades de incineradoras. Eta egongo zuen txostena, porque ari gaintzuten erdigunean ipini duzuela osasun gintzaz, eta osasuna herritarrena. Eta guk uste dugu, horretarako txostena nahiko interesante dela. Gero, ez gara, porque gero beraundi izango da errastegilea egiten ganean, ondorioak ez. Eta gero, horrekoan goienako debatian, egontzan galdera bat eta talde bizionako da. Ez zuten erantzun, gorkak erantzun zebala baina gelditu zen da idea. Eta da, alkate bazina edo udala gintean izango bazina horrengo urteetan, nola bideratuko zenuke Larramendirako aurkeztu den erraustegiaren proiektua bizionartua. Ulertu eta jotak ez dauzuela erantzuteko asmorik? Zilegi da, Aitzatu zulako eta geuk be Larramendiko arnazakitza hartzeko asmo zeukala pleno aurretetxioak jakin dut, horretxi bozera maiekin komento dut asmo hori zeuala, ez barik. Eta indako galderan arira, zela kudeatuko ginukien hipotetikoan jarritxa, eta gaur egunetik ikusitxa atzera bueltek baleuka, segurasko aldaketa txikiren bat ingo ginuko, baina uste dut gobernu bezala indun esfortzua bai argi azaltzen, bai udal barruan oso gardentasun handiarekin, bai kalera begirabe gardentasun guztiarekin azaltzen udalak eskuartean zeukana, eta baitxa udal baliabidea jartzen horren azterketarako, eta horren aurrian herritarrek biharra ikusi eskero alegazioak eta jartzeko material horian eskuragarri jartzen. Usto zentzu hortan egin duen kudeaketa egokisa izan dela eta berdin jarraitzuko inukela. Eta aurrera begira, galdera baldin bazan, hori be uste oso argi azaldu dugula, guk teknikoki eta politikoki oso argi daukagu plantatzen den proiektu hori ez dela bideragarrisa udalak hau batez onartuta daukan planeamendu urbanistikoarekin, eta hori defendiduko gula printzipioz lehengo judizializatutako fase hontan, eta ala biharra egon eskero, beste instantzia batzutan be hori defendiduz.
bueno, nik uste dut, gure hautagaixak bai, argitzen zebala, bueno, EAJ-ko hautagaixak be argitzen zebala zein zen EAJ-ko iritzia, eta, bueno, esatea, bueno, ena izartuko ez da baietan, eta esatea, bueno, momentu honetan, erabakixa ez dago gure esku, ez dago Bergararren esku, ez dago udalaren esku, epaitegi xantan dago tamalez, eta berak erabakiko da, zetorkizun aukiko da den gai honek, eta besterik gabe. Nik bai zentzortan aipatu niko nukina da, ze dokumentazio aintzat hartzen den besanguratsua dela. Udalak dauzkan aholkularitzek indako informe teknikotan, zeuek aitzatu duzuen moduan, inseminazio prozeso bat izan lehikela, edo gutxienez inseminazio prozesuari dagokizon Europako araute gisa bete beharko litzakeela esaten da. Jaurlaritzaren kasuan, alegazioetan eta abar, beti defendidu da nolabait esentzio bat aipatzen da ez normatiba hortan esentzio horrin aplikazioa justifikauta legokela. Zandakoan, netako esanguratsua da bai, udalak herritarren defensan kontratutako aholkularitza esterno baten dokumentazioa aintzat hartu edo neurri baten interesak dauzkan beste informe, beste erakunde batzuen informe teknikoak aintzat hartzea. Nahorek eskatu zu hitza, eskerrik asko hartartzarren. Bueno, nik esatea nahiko nahan, ohiko osoko bilkura baten hitza hartzen duten azkenengo aldixea izango da lau. Eta agurra eta eskerrak emoteko baliatuko dut. Aste honen bukaeriak ez dakigu zerremongo da ben, ikusgai dago, baina ni nau ez naiz berrez hemen egongo, behintzat oinarte honezen leku eta paperia. Eskerrak emoten hazitzan, lehengo udal gobernuai, emoneko denotzak eskerrak, sekulako biagia izan da, eta zuek bidelagun izan zaitxustet, eta uste dut eukinekien honenak izan zatela. Danok eta bakoitza mundiala zate. Sentidu duten baten babesta maitxasunak ez dauka izenik, eta lujo bat izan da. Eskerrik asko da langilei, batzu gertu euki zaitxustet, beste batzuk ez horren beste, gure lan arikaritzen ezinbesteko piezia esate, eta eskertu nahi dut izandako pazientzia eta udal barrua ezagutzeko eta lan aurrera ateratzeko adierazitako prestutasuna eta konpromisua. Oposizioa eskerrak, bakoitzak beretik, herritxan alde itxen da lanagatik. Eskerrik asko herritxarrei, gaur hemen batzu gainera, Bergararrei, oin laburte hemen egoteko aukeria posible itxarren, eta laburte honetan emondako danagaitzik. Eragile, norbanako bakoitzak bere eremura gerturatu eta elkarlanean jarduteko aukeria emotearren. Erregintzak jarduten gozuen danoi eskerrik asko eta eutzi horri. Auzo alkati esker berezi bat. Bakoitzak bere auzua gaitzik eitzen dozuen dana eta hartutako konpromisoa aitortzekoa dela pentsatzen dut. Badaroia eta erantzia ez dugulako asmo elkarlanerako dinamika eta espazioen diseinuan, baina garbi daukat aldaketek arriskatzia eskatzen dabela. Mugitzeko aldatu inbiar da, eta batzutan ez da erreza, asmatzia zein dan emon biharreko pausua. Ikaskuntzaketara ditugu, eta seguru nago, aurrera itxeko baliagarrixia izango dela. Monoia bukatzen, eta esan noiko naban, ni egon naizela biztan, ni izan naiz, herrixan aurrian lanian agertu izan dana. Baina ni egun hau izateko, etxian eta inguruan, babesa eta saria ezin batezbe, baina baitxa gertukuei, lagunei, familiziai, lankidiei, ez da erreza izan idaldamenia martxa hau jarraitzia. Eta zuek barik ezinezkoa. Eta, hau esan dana, herrixan alde ingo lan, eta nire onena emondot, nire aldetik jakin lanean jarraitzuko dutela, beste leku batetik, baina herrixan da herritxarren alde, ni oso eskortuta noia, ni esker danoi, eta jarraitzuko dugu. Nagoren agotik nik uste dut, segura askondako konpartidoak izan dizken sentimenduak, eskerrik asko nagore. Eta ni motzau, korporaziokide guztiei eskerrak,
azkenengo ohiko plenua da, batzu segurazko datorren legealdizan hemen ikusikoa, leku baten bestian, eta eskerrak emon. Hor gaur eta beste pleno guztietan esaten herritxarri bai, eta legealdi honetan nobedade moduan segurazko sariaz beste aldian jarraitzu dozkoen guztie. Mila esker danoi.